Nafarroan bataz beste, 5.000 ume jaiotzen dira urtero, eta horietako 2 edo 3 anomalia genetikoren batu. Askotan gaixotasun arraroak izaten dira. Diagnostikatzeko, tratatzeko eta prebenitzeko orduan, pazienten genoma ezagutzea aurrera pauso handia da. Nagen Pediatrics, Nafarroako Ospitale Unibertsitarioko Praktika Kliniko Pediatrikoaren barruan, genomaren sekuentziazio osoa bezalako teknika konplexu bat ezartzea ahalbidetzen duen proiektua da. Nagen programaren barruan sartzen da. Medikuntza genomikoa osasun bidean ezartzeko Nafarroako Gobernuaren ekimen estrategikoa. Proiektu honetan, bai gaixotasun genetikoren bat izateko susmoagatik ospitaleratutako, baina diagnostikorik ez dugun aurretan, bai jaio berrien baetze positibo bat izan duten aurretan, edota tumore solidoen eraginpean dauden aurretan, genomaren sekuentziazio oso bat ezarri dugu, kasuen 100 aipagarri batean diagnostiko bat lortu ahal izateko, gainera gura azkar eginez, modu horretan diagnostiko aurreratu ahal izateko eta tratamendu pertsonalizatu bat bermatzeko. Aholkularitza genetikoko prozesuan, familiekin harreman estuak ezartzen ditugu. Horrek aukera ematen digu familiei ikerketa zertan datzan azaltzeko. Informazio guztia izan da, erabakiak har ditzaten, eta bidean laguntza emozionala eskainiz. Nasertikek, haren sekuentziazio masiboko eta superkonputazio zentroei esker, Nagen Pediatrics proiektuko pazienteen sekuentziazio eta genomaren analisi osoan parte hartu du. Diagnostiko bati lotutako aldaera genetikoak identifikatzeak tratamendu askoz ere gehiago pertsonalizatzea baimentzen digu. Horrela, tratamendu egokiago bat eta dosi zehatzagoak eman ditzakegu. Eta horrez gain, pazienteak berariazko profesionalengana deribatzeko aukera ere ematen digu. Alferrikako frogak saihesteko eta oro har, diziplinan hitzeko tratamendu klinikoa eskaintzeko. Balorazioa oso positiboa da. Izan ere, Nagen Pediatrics proiektuari esker, medikuntza genomiko pertsonalizatua eta zehatza behar zuten gure pazienten asistentzia hobetu ahal izan dugu. Horrek, denbora laburtzea eta egonaldiak murriztea ahalbidetu digu, eta gainera, osasun sistema publikorako metodo oso jasangarria dela uste dugu. Baliabideak asko arrazionalizatzen baititu. Nagen programa, medikuntza genomikoa, Nafarroako osasun publikoan. Navarra Biomed, ikerketa biomedikoko zentroa.